ateratzen hori ere. Bueno, igual komeni da lehengoa saltzia, liburua zergatik okurritu zitzaidan idaztea. Bueno, arrazoi ezberdina daude, alde batetik profesionalak eta beste batetik pertsonalak ere. Profesionalak, lehen bat da behin, patronalak agindu zidalako. Agun argitaletzeak horrela agindu zidan, liburu bat idatzi behar duzu eta patronalari kaso egin behar. Beste alde batetik, kasetarien artean, Zaldibar auziaren inguruan, elkarkidetza bat sortu zen. Ibili ginen medio ezberdinetako kasetariak informazioa elkartrukatzen. Eta oso harria izan zen, niretzako, aipatu zidaten kasetari batzuk, ba, nik egindako ikerketa liburu baten argitaratu behar nuela, nola estudioan medio konbentzional baten publikatzen egunero. Eta, bueno, kasu egin nien, eta ez da nien, ba, komeni zela ere, beraiek azaleratutako informazioak ere elkarbiltzea liburuan. Zeren, batez ere lehen egunetan, administrazio publikoak izilpean gorde nahi zituen hainbat informazioa azaleratu zituzten kasetari ezberdinek. Eta hori, balorean jartzeko, ba, liburuan ere informazio horiek elkar biltzen ditut. Gero, pertsonalki niretzako Zaldibar ez da arrotza, ni mailabitar baten zenean naiz, mailabia Zaldibar dagoan dagoen herria da, Berton apaisa izan dakoa, esaten diate nabaritzen dela, apaiz baten zenean zarela. Eta gukan, baserria, geneukan, restaurantea, restaurante hambre, paradosa, restaurante hambre. Eta gure gainean, putetze bat zegoen, goizean, asador de pollos, zan, da, gabaz putetzea, beste paradosa bat. Ikusiko duzuenez, zonaldea paradosaz betetik dago. Eta gure baserretik eta putetzetik ere pasatutakoa asko dira. Pertsonaia famatuak eta ezain famatuak. Eta noski, ba, restaurantean, ba, inguruko jendeari buruz asko hitz egiten zen. Eta Zaldibarreko zabortegiaren jabea ezaguna zen zonaldean eta deitzen zioten Eibarreko kontea. Kondia baserrian jaioa delako, Eitzaga auzoan, zabortegia kokatzen den auzoan, Zaldibarren, eta hitzjoko bezala, Eibarreko kontea, kondiako semea. Baina ikusiko duzu ez, segatik konde hori, kontea, segatik deitzen ziote. Orduan, otsailak zeian, gertatu zen hondamendia, tragedia ere, zen langile ibili ziren, eta zarata handia berazen ere bai, ze autopista bat ere zanpatua izan zen. Kontutan izan, ba, laurak bost gutxi izan zela tragedia, osteguna zen, eta autopistan ez zegoen trafikoa handirik. Baina bertoratu ginen kasetari batzuk hitz egin genduen kamioilari batzuekin eta autobus gidari batzuekin karabanan zeudela. Eta beraiek aipatu ziguten, ba, tragedia handiagoa zitekeela, zeren eurek ere justu-justu saihestu zuten hondamendia. Hala ere, ba, bueno, makina zarata egin zuen, zabortegiaren hondamendiak, zeren, koize ba, hilako langile bi tartean eta autopista bat, Euskal Oasia den sakratua den infrastruktura publiko bat afektatua izan zela. Badakigu Laura bost gutxi izan zela, ze zabortegien alboan, Euskalmeteko antena bat zegoen, temperatura neurtzen zuela, eta hondamendiak berarekin eraman zuen. Orduan, antena hartu eta autopsia egin zioten, eta forentzaren arabera 4-5 fallezio. Laura bost gutxiagotan funtzionatzeari utzi ziolako. Horregatik eta pigu Laura bost gutxitan izan zela. Lehenengo 24 orduetan, arratsalde, gabaz eta hurrengo goizean ere, medio digitalek, irratiak, telebistak eta hurrengo goizean medio inprimatuak ere, administrazio publikoak baita ere, fokalizatzen zuten zabortegien ardura enpresa batean, Berter Recycling izeneko enpresa batean. Hani guzte urretxuar batentzako, ba, Berter Recycling ezer gutxi aportatzen diola, izen bat baino ez da. Eta noski jakinda, Eibarreko kontea zela zabortegien arduraduna,
uste nuen, ba, titular interesgarriagoa, edo periodistikoagoa, edo erakargarriagoa zela, Ibarreko kontea zabortegiaren jabea dela, aipatzea. Baina hori esena gertzen. Gainera, arratsalde gaba horretan, ostegunak zei, zailak zei, agertu zen Zabortegiko jabea, Jose Ignacio Barinaga, Ibarreko kontea, Zabortegiaren inguruetan ibiltzen jarrapatu zuen Euskal Telebistak, teleberri emateko zeuden, eta ba, elkarrizketa egin zioten, aber ia nor zen. Da berak bere burua aurkeztu zuen langile bat bailitza. Langile utza zen, telebistaren aurrean, Ibarreko kontea, eta bera zen Zabortegiko arduradun. Orduan, nabaria zen, administrazio publikoak eta Zabortegiaren arduradunek isilpean gorde nahi zutela arduradunen izenak. Eta, noski bere, ez izenak ere. Orduan, ostiral goizean, joan nintzen erregistro merkantilera. Bizkaiko erregistro merkantila dago Bilbon, Deusto auzoan, eta ateak zabalik ditu publikoari, noski, nan zenbaki bat izan behar duzu, kasualidades baneukan, eta diru gutxi bat ere baneukan, darun ba, horre dira baldintza bakarrak, erregistro merkantilera sartzeko. Dirua eta nan zenbaki, ez dira gitzi, baina horre dira. Eta erregistro merkantilean eskatu nituen berte reziginen datu guztiak, erregistro merkantilean zeuden datu guztiak. Nolabait, nahi nuelako dokumentatu, Jose Ignacio Barinaga Zabortegien arduraduna zela. Orduan, eman zizkidaten hain bat datu, berte reziklinen inguruan, eta azpimarratzeko aziren datu batzuk aipatuko ditut. Bat, 2002 urtean sortzen da enpresa, zeren enpresario forestalista batzuk, hau da, pinuekin negozioak egindako enpresaritik, sortzen dute enpresa hori terrenoak erosi ondoren, pinudi batzuk erosten dituzte, eta pinuekin jarraitu baino, uste dute ba, Zabortegi bat ba, diru gehiago emango duela, eta Zabortegia martxan jartzeko enpresa hori sortzen dute, berte reziklin. Aparte, terrenoak erosi bere enpresa forestalistaren bitartez. Enpresario forestalista horiek, 1980-aren hasieratik zebiltzaten kantera bat eta eskombrera bat kudeatzen Zaldibarren oso polemikoak, Zaldibarren kontestu oso krimipetoa, oso polemikoa, oso lasgarria egonda Zabortegien inguruan, eta herria oso sensibilizatuta zegoen Zabortegien kontra, eta 1980-aren hamarkadan berte reziklin sortu zuten enpresario forestalistaiek zebiltzaten beste kantera bat eta Zabortegi bat kudeatzen, baina Zabortegi handi bat sortzeko ere aleinetan ibili ziren 1980-aren hamarkada osoan zehar. 2002 urtean, bueno, erabakitzen dute jada, ba, baldintzak bat dituztela Zabortegi hori martxan jartzeko, gero azaldu ditut zergatik baldintza horiek eman ziren, eta berte reziklin sortzen dute. Baina handik eta hilabete batzuetara, Jose Ignacio Barinaga, Ibarreko kontea, enpresa sartu egiten da, akzio pila bat erosten ditu, bere familiako laukide sartzen ditu enpresan, bere iloba, bere ilobaren senarra, beste iloba bi ere, eta enpresario forestalistekin talka bat dauka, arazo bat dauka, eta enpresario forestalista ere taiko batek behintzat, enpresa utzi egiten da. Jose Ignacio Barinaga bihurtzen da, ba, enpresaren diktadorea. Inkluso, ba, sozio fundatzaileekin talka izan ondoren. Eta bere familiako hainbat kide sartzen ditu akzionista bezala. Beraz, konfirmatu nuen, Ibarreko kontea, Zabortegiaren jabea zela. Bere familiarekin batera. Baina, bere familiarekin batera ere, Jose Ignacio Barinagak enpresan sartzen du Javier Sánchez Martínez izeneko bat. Ez dakit urretxun Javier Sánchez Martínezik badao, Zaldibarren akaso goi bakatu, Zumarragan akaso bai, listin telefonikoa badakigu zer den, ez? Poliziak erabiltzen zuena, jipoitzeko.
Bien, balizin telefonikoan hainbat jabe saltzen Martin de Rode, Baina, registro merkantilean bere nan zenbaki eman zidaten. Tarun lokalizatu nuen, zein zen jabe saltzen Martinez hori. Noski, esen barinaga, familiakoa, eta kuriosoa egiten zitzaidan. Jabe saltzen Martinez da, momentu horretan, enpresan saltzen da momentuan, Eibarreko alkatearen idazkaria. Oso gauza kompatibioa. Ekonomia zirkularraren eredu bat. Eta kuriosoa zen, aparte, konpatibilizatzen zituelako ardura bi horiek, hau da, zabortegiaren ordezkarietariko bat zen, Zaldibarreko udaletxean ere gestioak egiten zituen zabortegiaren alde, zabortegiaren interesen alde, baina are gehiago idazkari jarraitzen zuen izaten, hau da, alkatearen idazkari izateari ezion utzi. Eta momentu horretan, Eibarreko alkatea da Iñaki Arriola. Hau da, hondamendia gertatzen denean, Euskal Gobernuko ingurumen saileko arduradun nagusia. Eta, noski, Iñaki Arriolak ez zuen prentsaurrekorik eman, aipatzeko aizue, inor konfunditu ez daiten, nik aurreratuko naiz, eta esango dut, nire idazkaria alkate nintzenean, Zaldibarreko zabortiko ordezkaria ere bazela. Beraz, nik zabortiko ordezkariak ezagutzen ditut, bat nire idazkari izan dakoa da. Are gehiago, Barinaga familiak, gero azalduko dut, eraikuntza enpresa hausko izan dituzte, hain makina obra egindakoak, eta batzuk, Eibarren berton, Eibarreko udaletxeak proiektatuketako obra batzuk, Barinaga familiak ejekutatu zituzten. Beraz, Arriolak ezagutzen zituen zabortiko arduradunak, ondo, alkate bezala, bere proiektu batzuk zabortiko jabeen eraikuntza enpresak ejekutatu zituztelako, eta bere idazkaria zena momentu horretan, zabortegiaren ordezkari ere bazela. Baina hori izkutatu nahi ziguten. Informazio hori, eritxe publikoari, lapurtu nahi zitzaio. Jose Ignacio Barinagak, aipatu zidaten registro merkantilean, hainbat enpresa ditu, 30 edo, nahi dituzu atera, forma berrekaudar, indukzion al gasto. Noski, horretara egikatzen dira, eta bueno. 30 enpresen berri ez dizkizuet emango, ze badakit Real Sociedadeko alinia zinua buruz dakizuela, baina 30 enpresa buruz kakitea asko eskatzea da herri honetan. Behar bada beste herri alde batzuetan, ez da gertatzen horrela, ez dakite, selekzio nazionalaren alineazioa buruz, baina herriko 30 enpresa buruz dazkile. Baina hemen beste kultura bat dago. Baina 4-5 enpresa bai aipatuko ditut, zeren garrantzitsua dira. Enpresa bat sortu zuten bere garaian, Ormaiztegin. Ormaiztegikoa da Beñaten Berek, ez? Satzen Barek, for president. Ormaiztegin enpresa bat sortu zuten, zabortegiko arduradunek, eta garai horretan presidente izendatu zuten Ura agentziako zuzendaria zena Hondamendiaren momentu. Hondamendia gertatzen den momentuan, Ura agentziako zuzendaria, Ernesto Martínez de Cabredo, Iñaki Arriolak berak izendatu zuen Ura agentziako zuzendari bere garaian, Construcciones Amenabarreko gerentea izan zelako urte askotan, hori zen bere kurrikuluma Ura agentziako zuzendari bihurtzeko, eta Hondamendia gertatzen den momentuan, Ernesto Martínez de Cabredo, Ura agentziako zuzendaria, bada ere presidente, Ormaiztegiko enpresa horren presidentea ere bada momentu horretan. Beraz, Zaldibarreko emergentzia teknikoaren mailan, bi arduradunek, ingurumen saileko bi arduradunek, harreman zuzena daukate zabortegiaren arduradunek. Baina hori lapurtu nahi izan ziren. Beste enpresa bat ere sortu zuen zabortegiko arduradunak, kasu honetan Eibarren zabortegi bat kudeatzeko nahian, eta Eibarreko zabortegia kudeatzeko asmotan enpresa bat sortu zuen, eta bere garaian presidenta izendatu zuen, gaur egun, Gipuzkoako Diputazioko ingurumen saileko zuzendaria.
Gaur egun, Gipuzkoako Diputazioko ingurumen saileko zuzendaria dena, Monika Lantzaz, bere anaia ingurumen saileko arduradunetariko nagusi bat ere bada, Iban Lantzaz. Gaur egun Ernesto Martínez Cabredo bezala Iban Lantzaz Arriolarekin joan da, garraio saiera. Baina, bere momentuan izan zen presidenta, zabortegiak sortutako enpresa baten presidenta. Ikusten duzu, Jose Ignacio Barinak, zer nolako telefonoak zituen, bere sakeleko telefonoan, ingurumen saileko arduradunen zer nolako telefonoak zituen bere sakeleko telefonoan. Beste enpresa bat, bueno, bukatzen enpresen kontuarekin, automobil eskondia deitzen zen, bere baserriaren izena perzion, bere enpresa kutuna izen, makina kotxe saldutako enpresa bat, eta hainbeste diru eman zion, ba, bere enpresa kutuna bihurtu zela urte askotan. Baina zabortegiak diru gehiago ematen zion, eta erabaki zuen automobil eskondia saltzea. Eta saldu zion Confebaskeko, hola, Euskadiko patronalaren presidente ohi bati, Miguel Lazpiur. Beraz, ingurumen saileko kontaktu ez aparte, patronalarekin ere, harreman jatorrak zituen Jose Ignacio Barinak, Eibarreko konteak, Zaldibarreko zabortegiko arduradunak. Beste enpresa bat ere, izan zuen bere garaian, Deban, hondakinak kudeatzeko, Itziarreko poligonoan, eta horretarako bazkide bat. Osta, bateria bukatu bat. Ah, bueno, lasa. Kasu egitez. Ez dut ikusten denen frikiri, pantalla garru denik. Urretxukoak ez dut uste frikia direnik. Beste leku batzuetan bai daude pantalla, ez pantalla. Bueno, Deban sortu zuen, zabortegiko arduradunak enpresa bat, hondakinak kudeatzeko. Enpresa nahiko polemikoa debakoa, ze udaletzeak ere zigortutako enpresa bada, hondakinekin irregulartasunak direla medio. Eta horretarako, enpresa bat sortu zuen, eta bere bazkide nagusia zen, enpresa horretako bazkide nagusia zen, Josean Tolosa pelotarioia. Hau da, euskal mitologiako pertsonaren importante bat, Olentzeroren pare, eta noski hori ba interes sozialekoa zen, Eta azkenengo enpresa sortu zuena da Burgosen sortu zuen. Hau da, 30 sortu zituen, azkenengo aipatu nahi dudana, bosgarrena, kasu honetan. Burgosen sortu zuen eta horretarako bere bazkide nagusi bihurtu zuen Mallabiko putetzearen jabea eta Zaldibarreko bi putetzen jabea. Bakizu, ekonomia zirkularra, kanoilariak, zarama, putetzeak. Eta Zaldibarreko putetzen jabea, bi putetze zituen, hau da, zabortegiaren jabearekin sozio bilakatu zen Burgosen. Burgosen ere putetzeak bazituen. Eta Gasteizen ere putetze bat izandakoa da, Josean Tolosaren anaiarekin. Baina hori euskal mitologian, ba, tabu da. Eta bere garaian, Gasteizek, Zaldibarreko eta Burgoseko putetxeak, ba, hainbat zarekada jasan zituzten, baina bere garaian, Gasteizekoak ere zarekada jasan zuen, eta Josean Tolosaren anaia, eta Zaldibarreko putetxen jabea berau, detenituak izan ziren, eta egotzi zizkieten bideritu. Bat, proxenetismoa, emakumeak prostituzioan jarduntzera bortzatzea, eta narkotrafikoa. Beraz, hori da, Jose Ignacio Barinagaren agendarekin konpartitzen duzuen telefono bakarra, kameioarena. Beste guztiak ez dituzuek zuen telefonoan. Ikusten da, Jose Ignacio Barinagak lan egiten zuela legearen zelai bietan jokatzen zuten jokalariekin. Bai, legearen alde batean eta bestean jokatzen zuten jokalari. Diruzalea zen eta horretarako ba, ez zeukan oztopo etiko edo moralik beste inorekin bazkide izateko. Erregistro merkantilean, eta horrela bukatuko erregistro merkantilearen asuntoarekin, ere topatu nuen nor zen
Zaldibarko zabortegiko zuzendari teknikoa. Zuzendari teknikoa bazen bera zabortegietan aditua. Ez Barinaga familia moduan, Barinagak ez zeukan zabortegietan esperientzia handirik, baina horretarako kontratatzen du zuzendari tekniko bat, bai benetan dena aditua zabortegietan. Bere zuzendari teknikoa bere garaian Gipuzkoan zabortegi bat kudeatu zuen, zabortegi hori sortu zuen Eli Galdosen familiak. Hau da, Gipuzkoako diputatu nagusia PNV-koa bere momentuan, eta Gipuzkoako PNV-en ba, familia importante bat. Eta bueno, bere enpresak ere, bere momentuan famatuak, Fegasa eta bat. Fegasa berau, zabortegiaren bezeroa zen. Eta kurioso egin zitzaidan, ze nabaria zen Jose Ignacio Baenak, Ibarreko konteak, PSOE-rekin lotura zuten arduradun politiko batzuekin zuen harremana, baina interpretatu nuen, ba, PNV-ri eskua luzatzeko modu bat zela zuzendari tekniko hau fitzatzea. Hau da, bere garaia, ba, PNV-ko familia importante batentzako lan egindako zuzendari teknikoa. Orduan jarraitu nuen arakatzen eta konturatu nintzen, bere osaba, bere anaiaren, bere aitaren anaia, izan zela ere diputatua, PNV-ko diputatua. Beraz, bere familian ere bazeukan harremana PNV-ekin, harreman zuzena. Gaur egun, diputatu oi hori, bere osaba, da Indumetaleko presidentea, ondakin arriskutsuak kudeatzen duen enpresa baten presidentea. Gainera, irregultasunak medio, gaur egun ikertua dagoen enpresa bat. Eta hori interesgarria zen, iritzi publikoa entzako. Baina are gehiago, bere aita, zuzendari teknikoaren aita, izan zen bankoako lehendakaria. Horrela ulertzen da, bankoak hainbeste kreditu eman zizkiola Berta Rafikin. Baina kuriosagoa zen, bere aita ere Luzaroko lehendakaria izan zen. Luzaro da entitate bat kredituak ematen dituena, Euskal Gobernua ere parte da, Luzaroko parte da, partaidea da, eta Luzarok bere garaian Berta Reciclini 400 € milako kreditu bat luzatu zion. Hori kuriosoagoa zen zeren, Euskal Gobernuak momentu arte esaten zuen, hori enpresa pribatua da, merkatu librea da, guk ez daukagu zerikusirik horrekin. Baina izkutatu nahi izan zigun, berak parte hartzen zuen entitate batek Luzarok 400 € milako kreditua injektatu zioela zabortu. Guzti hau diskutatzen ari zitzaigun. Telefono gotei batzuk ere egin nituen, aipatu zidaten Jose Ignacio Baenagaren semea PSOE-ko hautagaia izandakoa zela eta bar, eta informazio hori elkarbildu eta kasetari ezberdinei luzatu nien, eta handik eta egun batzuetara, ba, berri, El Mundo, Diario eta bar, ba, informazio horren berri ematen hasi ziren. Horrela gertatu zen registro merkantilean eta hau ostirala da, otsailak 7. Guzti hau ari zitzaizkigun lapurtzen, informazio guzti hau ari zitzaizkigun lapurtzen. Larunbata goizean, jarraitu nuen ikertzen, zen ni droga gogorrak utzi nuen honegatik, hau askoz ere aditiboa goala, oza, jarraitu droga gogorrekin, zer askoz ere hori izin nintzen. Baina larun batean, ba, egitu nintzen etxean ikertzen, nire familia atxera kalera egiten zen marmarka. Eta datu base batean sartu nintzen, Fendoz deitzen da, FES, azten da, jotaz bukatzen da. Eta hor agertzen dira Estatu Espainialako sententzi guztiak. Eta harrakatu ditzakezuz, ba, itz gakoak sartzen bilatzailea. Orduan, lupatxoan sartu nuen Bertedero Zaldibar, ia ezer aurkitzen nuen. Eta larun batean berton aurkitu nuen sententzi bat. Sententzi horren arabera, 2012 urtean, zabortegiak apenas hilabete batzuk zera maldanean, Euskadin bazegoen eslegezko sare bat, ondakin arriskutsuekin trafikatzen. Eta zabortegia, Zaldibarreko zabortegia, implikatua zegoen sare horretan. Zaldibarreko ondakin ez arriskutsuen zabortegia, eslegezko sare baten implikatuta zegoen, ondakin arriskutsuekin trafikatzeko.
Eta sententziaren arabera, Euskal Gobernuari horren berri eman zitzaionean, Euskal Gobernuak zigortu egin zuen zabortegia. Honekin izan nahi dut, Euskal Gobernuak bazeukala Zaldibarreko zabortegiaren antecedenteen berri. Baina, oraindik ere, ez zigun horren berri eman da. Horrela, El Diario Baskori eta El Correo Espainoli filtratu nion sententzia, eta urren gogunean, portadan, zer, claro, periodikoak ere, periodikoak saltzera dedikatzen dira, odola fresko zegoen, eta portadan, atera zuten, sententziaren edukia. Euskal Gobernuak, izkutuan nahi zuen informazioa. Lehen aipatu dizuet, 80. hamarkadatik zebiltzatela enpresario forestalista horiek, bertan rezikin martxan jarri zuten enpresario forestalista horiek, zabortegi handi bat sortzeko aleginetan Zaldibarren. Baina Zaldibarren kontestua oso larria zen zabortegin inguruan, hainbat antecedente zeuden zabortegin inguruan, eta sensibilitate handia zegoen zabortegin kontra. 87. urtean hain zuzen, Herri Batasunak badakigu zer den, ez? Bai, ez? Hain aspaldiko kontua da. Herri Batasuna eta Zaldibar independiente zen talde politiko bat, momentu horretan Zaldibarren hiru zinegotzi zituen. Mozio bat aurrera atera zuten zabortegiak debekatzeko Zaldibarren. Eta PNV-ko alkatesa, bidaian zegoen, ausente, PSOE-ko zinegotzi bat ere bidaian zegoen, ausente, eta PNV-ko beste zinegotzi bat, eitzagakoa, zabortegiak batzen dena osokoa, boska eman zuen alde, zabortegiak debekatzearen alde. Eta adun, ba, milagroz, mozioak aurrera egin zuen, zer gehiengoa lortu zuen. Eta udaletzea behartuta zegoen, ba, zabortegiak debekatzea. Baina zer gertatu zen, handik urte batzuetara, PNV-ko alkate batek, eta udal arkitektoak, Juan Mari Atutxaren zeneak, hau da, Euskal Parlamentuko presidente hoiaren zeneak, ekonomia zirkularra, arau subsidioak guztiz aldatu zituzten, udaletzen arau subsidioak guztiz aldatu zituzten, eta zabortegiaren proiektuari bultzada eman zion aldaketa honek. Are gehiago, alkateak alkatetza galdu baino 11 egun lehenago lizentzia eman zion zabortegia. Alkatetza galdu zuen, bildu bihurtu zen gobernu burua, alkateak ba, susmoak izango zituen, ba, alkatetza galtzea zegoela, eta dena lotuta utzi zuen alkatetza galdu baino lehen. Alkatetza galdu eta Iskanderra Atutxaren enpresa baten lanean hasi zen ekonomia zirkularra. Horrela gertatu ziren gauza, beraz, PNV-ek ere bere ardura dauka, lokal mailan, akaso, zabortegiaren proiektuari bultzada emateko ardura dun etariko bat, bat da PNV. Horren berri eman zidaten igandean, eta igandean, jarraitu nuen etxean ikertzen, boletinetan, bai? Ze tipo antisoziala nahi zen, ezta? Boletin eta denbora galtzen, nire denbora galtzen igandean. Eta begiratu nuen Bizkaiko boletinean, eta bai konturatu nintzen, ba, diputazioak onartu zuela, arau subsidiarioen aldaketak, oneritzi eman ziola, PNV-ko arduradun batek, bere garaian Galdakanoko alkatea izan dakoa, eta Galdakanoko alkate zela inhabilitatu zuten prebarikazioa baitik, baina PNV-ek rekolokatu zuen diputazioan, eta diputazioko kargu bezala, ba, oneritzi eman zion, arau subsidiario horien aldaketari. Baina beste gauza kurioso bat aurkitu nuen. Espainiako gortetako boletinetan aurkitu nuen zerrendatxo bat referendums autorizados en el País Vasco. Eta badakizue, Espainiako gobernuak, ba, referendunak baimentzeko Euskal Herrian da, edo Katalunian, bakaso, ba, ez dala oso favorekoa. Baina, bueno, zerrendatxo bat atara zuen, bere garaian, 2011 urtean, referendums autorizados en el País Vasco. Eta año 98, fijatu nintzen, Ayuntamiento de Zaldibar, autorizado a celebrar un referéndum sobre vertedero sí o no en Zaldibar.
On. Eta honen berri eman zidatenik ez nuen gogoratzen, darun deitu nien, auzokidei eta bilduko bide batzuei, eta boletina bidali nien. Eta kontxo, beraientzako sorpresa garanta izan zen. Beraiek gogoan zuten, udaletxeak, 98. urtean, konpromesu hartu zuela, zabortegirik martxan jarriko balitz, erreferendun bat egingo dugu, eta Espainiako gobernuari baimena eskatuko dugu erreferendun egiteko. Baina udaletxeak ez zuela inoiz informatu baimen hori jaso zuen. Eta horrela da, udaletxeak inoiz ez zuen informatu ez oposizio politikoari, ez da osokidei, erreferenduna egiteko baimena zuenik eta erberaz ezen inoiz egin. Egingo balitz, ikusita zelako sensibilidadea zegoen Zabordin kontra Zaldibarren, baita ere PNV-ko karguen artean, babera badak hori egun honi buruz ez genuke hitz egin behar. Hori ere izkutatu nahi izan zegoen. Bueno, orain arte hitz egin dugu Zabortegiaren genesiari buruz. Pizkata horrela atzearen, da lagurtzearen, orain hitz egin dugu zer gertatu zen Hondamendiaren ondoren. Hondamendiaren ondoren, Euskal Gobernuak erabaki zuen, emergentzia lanetan ordaindu beharreko kostu guztiak bere gain joango zirela. Hala, Euskal Gobernuak aurreratuko zuela emergentzia lanetan gastatu beharreko dirutza guztia. Eta 27 milioi euro gastatu dira diru publikotik emergentzia lanetan. Apirilean aipatu zuen Bertar Reziklini 3,4 milioieko faktura, lehen faktura bidali ziola. Publizitate bezala oso ondo dago, baina interesgarriagoa da jakitea Bertar Reziklinek ordaindu duen edo ordaintzeko kapazaren edo ordaindu nahi duen. Horren berri ez daukagu. Horrenik ere ez dakigu Bertar Reziklinek faktura hori, lehen faktura hori apirilekoa 3,4 milioietakoa ordaindu duen edo ez. Handik honea, ez dakigu beste fakturarik bidali den. Zitu egin berriz publizitaterik, gau. Hago, hauteskundeen baino gauden, zen. 27 milioi gastatu dira, edo, impostuak ordaintzen dituzuenak, gastatu dituzue, inoso horiek. Impostuak ordaintzen dituzuenak, gertatzen zaizue hori. 27 milioi. Hogeita zazpi milioi horietatik gehienak, joan dira, enpresa, hau da, profil bi, batez ere profil bi dituzten enpresetan. Profiletariko bat da, ate birakariak izatea PNV-ko karguekin. Hau da, enpresa batzuk, beraien zuzendaritzako kide batzuk, bihartu dira PNV-ko karguak, edo PNV-ko kargu batzuk politikagintza utzi dutenean, bihurtu dira enpresa horietako zuzendariak, eta horiek, enpresa profil hori duten enpresa askok, 27 milioi horietako asko bere botxiko eraman dituzte. Izan dira, adjudikatzaile nagusien etarikoak. Eta beste adjudikatzaile nagusien etarikoak, daukate hurrengo profila. PNV-ko burukide horiek sortutako enpresa pribatuak dira. Zenoski, ba, PNV-ko kargu asko, karguan egon direla, enpresa batzuen interesen alde jokatu dute, eta enpresa horiek jubilatu direnean fitxatu egin dituzte. Eta beste PNV-ko kargu batzuk, politika gintzan ari zirela, zerbitzu publiko batzuk privatizatu dituzte, eta politika gintza utzi dutenean, zerbitzu publiko privatizatu horiek kudeatzeko enpresak sortu dituzte. Eta hau erditu da, Zaldibarren. Zerbitzu publiko batzuk kudeatu beharreko zerbitzu batzuk privatizatuta daudenez, PNV-ko burukide hoi batzuen enpresak kudeatzen dituzte zerbitzu publiko privatizatu. Beraz, 27 milioi horietatik, gehienak joan dira profil bi hau dituzten enpresetara. Importantea da esatea, gardentasunaren aroan gaude, eta oraindik Euskal Gobernuan ez du egin publiko zerrenda bateratu bat adjudikazio guztiekin, nori adjudikatu zaion eta are gutxiago ze harreman dauka PNV-ek enpresarekin. Hondamendiaren gestioa oso kritikatua izan da, oso kritikatua izan da. Langileen
hildako langileen familiak ere kritikatu dute. Eta enpresa profil hau duten enpresa batzuen izenaren mailanean jarri dute kritika eginez. Bilerak Urkulurekin hildako langileen familiak Urkulurekin bilera sekretuak izan dituzte, kamaraz kanpo. Kamaraz kanpo. Eta bilera horietan luzatu diote Urkuluri beraien kritikak. Eta Urkuluren erantzuna zein izan da. Inoiz ikusi duzu Urkulu aspamintuak egiten, kamara aurrean, ez ezta? Bueno, inoiz gutxi. Sindikatu manifestazio batzu egin, bai, baina oso guzti, bi hiru aldiz. Kamaraz kanpo, hildako langileen senideak kritika luzatu diotenean, Euskal Gobernuari, Urkulu, oso urduri eta oso tonu txarrarekin, egotzi dio hildako langile bati, hondamendiaren ardura, familiari aurpegi joatuz. Hori izan da bere erantzuna. Hori gertatzen da, kritikak luzatzen dizkiozunean Urkulu. Pribatuan. Etxagako osokideak, baserretara gehienak, eta baserretara dira denean ez da pejoratiboa, ni baserretara izan dagoa naiz, eta espero dut inoiz guetatzea baserrera. Baina baserretarrak, hau da, ez dira ultraekologistak edo ultraezkertiarrak, gehiena gainera PNV-i boska emandakoa dira. Bueno, ba, Etxagako osokideak konfinatuta egon dira, maskaria erabili dute zuek baino lehenago. Ezin zuten hortuko janak jan, ezin zituzten iturriko ura eban, ezin zuten kirolak kalean egin, umeak ezin ziren ikastolako patioan ibili. Konfinatuta egon ziren gu baino lehen. Eta noski zentsuzkoa denez, ba, kritikak ere bota dituzte, manifestazioak egin dituzte, pankartarekin, eta kritikak egin dituzte, gestioaren inguruan. Eta, zentsuzkoa denez ere, eskatu dituzte analisi klinikoak egitea beraien gorputzei. Orain Euskal Gobernuak esan du, lurra afektatua izan dela, gorputzea ezin gini, azalpenak eskatu behar dizkiola, eta bat. Baina ez du hitz egin, afektatuak izan diren, auzokideak, zeren, auzokideak kritikak buruzatu dituztenez, analisi klinikoak eskatu zituztenean, ez di egin. Osakidetzak ez di egin analisi klinikoak, ez eskoa erantzun dira. Eta PNV-ko, Zaldibarreko PNV-ko alkateari eskatu zioten laguntza, analisi klinikoak kudeatzeko, analisi klinikoen eskaera kudeatzeko osakidetzarekin, eta PNV-ko alkateak ere ez eskoa erantzun. Hori gertatzen da kritikatzen duzunean, bai hildako langileen zenideak zarela, edo bai Etxagako auzokidea bazara, PNV-ri boska ematen badiozu ere. Ekologistak eta alderdi politiko ezberdinek ere kritika ugari bota dituzte gestioaren inguruan, baina hori normaltzat hartuko nuke. Honekin izan dut ikuspegi ezberdinetatik etorri direla kritikak. Baina inkluso kultura arloko pertsonalidadeak ere kritikak luzatu dizkiote Euskal Gobernuari. Komatzoen artean, armariotik irten dira Euskal Kulturako pertsonalidade batzuk, eta gestioa dela eta kritikak ere luzatu dizkiote Euskal Gobernuari. Bernardo Atxaga, nada sospechoso de ser un tipo beligerante con el gobierno vasco, Bernardo Atxaga idazleak kritikak luzatu dizkio Euskal Gobernuari, Euskal Irratian, gainera, gestioa dela eta. Eta, igual, ezagunagoa den Izaro abeslaria, ere, kritikak luzatu zizkioten. Izaro, mailabitarra da. Eta, bere amaren etxetik, ikusten da, Mailabiko zabortegia. Mailabiko zabortegian, bere garaian ba, PNV-ko burukideoi bat egon zen Mailabiko zabortegiaren administrazio kontseiluan. Mailabiko zabortegiaren enpresaren izena da Bete Arte, hasta llenarlo.
Maiabiko gauze, restaurante hambre, asador de pollo eskutiklu, bertero, bete arte. Maiabiko gauze. Bueno, bi aipatu ditut, Atxaga eta Izaro, baina askoz ere gehiago dira. Personalidade, kultura arroko personalidadea, bat kritika gusatu dizke. Honekin, sakondu nahi dut, mezu horretan. Hola, ikuspegi ezberdinetatik, etorri direla kritika. Eta, hemen Euskal Parlamentuan PSOE eta PNV bat egin dute zabortegiaren inguruko ikerketa politikorik ez zabaltzeko, baina Europako Parlamentuan onartu dute ikerketa hori zabaldu behar dela, edo proposamena behintzat, ertzeko proposamena onartu dute, eta inkluso Europar Batasuneko ingurumen saileko arduraduna, komisario europeo de medio ambiente, lituaniarra bera, ba, Euskal Gobernuaren transparentzia eza salatu du, eta ikerketa politiko bat zabaltzen alde ere bere mezua luzatu du. Beraz, Europatik ere begira ditugu, eta gestioaren inguruko kritikak Euskadiko mugak ere gainditu ditu, eta Europatik ere etorri dira kritikak. Eta azkenengo datu bi. Zabortiko arduradunak detenituak izan dira, bere momentuan, eta inputatuta daude. Langileen kontrako delitu bat egiten. Bai Ibarko Kontea, Osinazio Barinaga, bere Iloba, gerentea zena, Arrate Bilbao Barinaga, eta bai zuzendari teknikoa ere. PNV-rekin lotura daukan zuzendari teknikoa Juan Etxebarria ere. Kuriosamente, defentsa ildo ezberdinak dara matzate, alde batetik Barinaga familiar eta beste batetik Juan Etxebarria, zuzendari teknikoak ba beste defentsa ildo bat erabaki du eramatea. Kuriosu gari hori. Baina, Beleinen atxiloketak oso interesgarria da komentatzearen nola izan ziren. Bi auzitegi zeuden Durangon, auzitegi txikiri, ikertzen Zaldibarreko auzia. Lehenengo auzitegiak, lehenengo epailea, zegoen langileen kontrako delituak ikertzen. Eta bigarren epaile bat, bigarren auzitegi bat, zegoen ingurumenaren kontrako delituak ikertzen. Audientzi provintzialak erabaki zuen delitu bi horiek bateratu behar zirela. Hau da, epaile bakarrak, auzitegi bakarrak ikertu behar zituela langilearen kontrako delituak eta ingurumenaren kontrako delituak, jake auzi bakarra zen, Zaldibarren auzia. Eta hori gertatzeko ordu gutxi falta ziren. Hau da, hauteskundeak baino lehen. Ezen hauteskundetarako asko falta. Eta audientzi provintzialak erabaki zuen, bueno, bi auzi horiek bateratu behar dira. Ordu gutxi falta ziren auziriak bateratzeko eta Ertzaintzak erabaki zuen atxiloketak egitea. Atxilotu zituen arduradunak eta epaitegi bakarrera eraman zituen. Langileen kontrako delituak ikertzen ari zen epaitegira bakarrik eraman zituen. Bere prentsa oharrean Ertzaintzak azaldu zuen epaile horrek agindu zituela atxiloketak. Baina handik ordu batzuetara epaileak esan zuen ezetz, nik ez ditut atxiloketa horiek agindu. Gaur egun, ez dakigu, nork agindu zituen atxiloketak. Badakigu, Ertzaintzak ez duela lan egiten epaile bat entzako, bezik eta Euskal Gobernuko PNV-ko kide bat entzako. Beraz, atxiloketak inputatu entzako, ba, onura garria ziren, zeren, azken finean, delitu bategaitik inputatu zituzten. Langileen kontrako delitu bategaitik. Eta ez bakarrik bere entzako, Euskal Gobernuaren entzako, bai? Euskal Gobernuak badauka responsabilidade subsidiario bat ingurumenaren kontrako delituetan. Euskal Gobernuak bazituen zabortegiaren antezedenteen berri. 2008an urtean zigortu egin zuen, hondakin arriskutsuekin, baimendutako hondakinekin, baimendik ez zuen hondakinekin, trafikatzea gaiti. Azkenengo inspekzioetan, kristoren akatzak detektatu zituen Euskal Gobernuak, zabortegia burututako inspekzioetan. Azkenengoak, udan, 2019-aren udan, akatz larriak aurkitu zituen Euskal Gobernuak. Eta zuen erabaki, ez zigortzea, ez aktibitatea geldiaraztea. Are gehiago, Ertzaintzak aurkeztu du informe bat,
epaitegiak eta informaren arabera 2018 urtean eta 2019 urtean Bertha Reziklinek informe batzuk bidali zizkion Euskal Gobernuari eta Ertzaintzaren aburuz, informe horiek ez zuten zabortegiaren estabilidadeari aprobatua ematen. Hala, suspenditzen zuten ere zabortegiaren estabilidadea. Ertzaintzak dio, literalki, y en uno de esos informes se preveía que pudiera darse lugar cualquier escenario, incluyendo el que se dio en el momento de la tragedia. La Euskal Gobernuak va a seguir zer nolako profila zeukan zabortegiak, zer nolako akatsak zituen, eta bat zeukan dokumentatuta, estabilidadea ez zela zuzena. Eta hala ere ez zuen, inoiz ez zigortu ez aktibitatea geratzi. Beraz, Euskal Gobernuaren zako ere, detentzioak interesgarria ziren, zehazken finean, ez zituzten eraman ingurumenaren kontrako delituen epailearen aurrean, bakarrik langileen kontrako delituen epailean dagoen. Gertzen da? Be. Eta bukatzen. Hondamendiaren ondorioak ugari izan dira, baina hiru aipatuko ditut eta nik uste hirurak baikortasunera. Lehenengoa, orain arte, hondakinen eztabaida politikoa eta mediatikoa beti egon da fokalizatuta etxeko hondakinetan. Atezate politika, laugarren kontenedorea, errezkailuak, etxeko hondakinak. Baina etxeko hondakinak zer suposatzen dute Euskadin biltzen diren hondakin guztietan? Ehuneko 10-15. Ehuneko 75 dira hondakin industrialak. Zein da benetako arazoa? Hondakin, etxeko hondakinak edo hondakin industrialak? Ba, zati barreko hausiak argien utzi du, hemen benetako arazoa dira hondakin industrialak. Eta ze profil duten hondakinak kudeatzen dituzten enpresariak eta hondakinak zabortegietara bidaltzen dituzten enpresariak ere bai. Zaldibarrek berak zabortegiak 300 enpresa handi Euskadiko 300 enpresa handiren hondakinak jasotzen zituzten. Jakinda enpresariak ere hori zulo beltz bat zela. Noski dirua aurrezten zutelako. Beraz orain benetako eztabaida dago mai gainean eta da hondakin industrialen eztabaida. Bigarren ondoriotariko bat da, hauteskundeak baino lehen, Zaldibar Argitu Plataforma mobilizatuta egon da, Zaldibarren, Ayabian, Ermoan, Eibarren, Elgoibarren, Elgetan da zabortien inguruko herrialdeetan. Bai? Eta hauteskundeetan, badakit hauteskundeetan ezin dutela boska eman, baina gogoratu hauteskundeak gano zirela udan, broma da, Jotan, Gipuzkoak kostatzen zait jendea barra egitea. Eta oso, zaurre, oso, jente sekano, ez da bizar. ez da oso ekatzik. Hautezkundeetan, herri horietan, eman diren bosketan, PNV-ek eta PSOE-ek botu pila bat du dituzte. Horatu, Itzagan berton, PNV-ek buska ematen zituztenak, Itzagan ere, botu bat du ditu PNV-ek. Baina ezken, Maiabian, Zaldibarren, Ibarren, Egoibarren, Ermoan, Elgetan, PNV-ek botu bat nahikotxo eta PSOE-ek ere botu nahikotxo galdu dituzte. Baina zabortegitik kanpo ari dauden Markina eta Zaia, Markinakoa zen Alberto Hildako langilea aurkitu dutena, eta Zaiakoa zen Joaquin oraindik aurkitu gabe dagoena, eta ez daude zabortegitik bertu. Berton ere Zaldibar Argitu Plataforma mobilizatuta dagoen da, bertoko osokideak ziren Hildakoak. Bueno, Bazaian eta Martinean ere PNV-ek eta PSOE-ek botu pila galdu dituzte. Eta uste dut, baikortasunerako ere, bat deitzen duela. Eta azkenengo baikortasunerako datua izan da, ondorioa, aipatu dizuet Europatik ere begira daudela, hemen daudegoen garretasun ezagaitik edo eredu gestio eredua dela eta. Bere momentuan Euskal Gobernuak, erabaki zuen zabortegiko hondakinak Huelvara eramatea. Ideia ona, ez?
Ze badakizu edo eskagoa duela hegazkinen flota bat, zekitakizu, eh? Hegazkin flota bat dauka eskagoa gobernuak, eta fumigatzen du orfidalarekin, Euskadi. Batez ere anoeta, samamez eta beteta daudenean, hegazkina pasatzen dira eta fumigatzen dute orfidala. Zer herria daukagu orfidalizatuta. Bueno, baina aparte, dirudienez, bat zeukan kamioi flota bat ere bai, edo, PNV-ko enpresaria finen bat ere, kamioi flota bat zeukan, eta negozio itzela, ba, zabortegiko hondakin guztiak, Huelbara nioran bat, Nervako zabortegi. Baina zer gertatu zen Nerva, horren berri izan zutenean, politikaria, Nervako politikaria, ekologistak, eta osokideak bat egin zutela, eta ezeskoa egin zutela. No queremos otro Zaldibar en Nerva. Baileka zen, Zaldibar kondamendiaren ondoren, egon batzu ondoren, manifestazio bat egon zen, zabortegi baten kontra, eta pankarta baten leloak zioen. Otro Zaldibar es posible en Baiekas. Eta horretako gauza pasatu dira, Galizian, Bartzelonan, Baiadodiden, Valentzian, eta da. Beraz, Zaldibarren hausiak Euskadiko mugak ere gainitu ditu, mobilizazio maila. Bueno, hori da pizka kontatu nahi nizuena, txalapartarekin aurten idazten dudan bigarren liburua da, noski zeren bari zuet txalaparta, patronala, ba, aurreko liburua, el narkoaziz basko liburu asko saldu ziren. Batez ere, zurrumur bat zabaldu nuelako, la pagina 33, hain gramo de kokaina, atzekoak, ba, hor atzeko hile zuri dunak, ba, lau liburu eskatu zizkidan, jod, bron, bron, 15 euros dame 4 liburu. Eta... Beraz, ikusita, ba, zurrumurraren esikoa, gari honetan, Zaldibarreko liburuan, pagina 33, hemen dio un gramo de amianto del bertero Zaldibar. Orduan, zuek ikusi, ba, kokaina edo amiantoa nahi duzuen erretxera eraman, Nuskinik, fijatuko nahi zaber, nork eramaten duen, zer? Hoiz, galderari badago, mizker. Batetik esan behar da, epaitegien inguruan adituak direnak esaten dute ba, lau urte edo eramango duela ausiak. Kontutan izan, De Miguel ausiak ere hamar urte luzatu zela eta bar. Nik uste hemen hiru eszenario daudela, ondo artikulatu behar direnak. Galderari erantzun nahi ez. Alde batetik dago mobilizazio popular, herri mobilizazioa. Hori eszenatoki gara. Eta jarraitu behar dena sakontzen eta zabaltzen. Zenbat mobilizazio egin dituzu Zaldibarren inguruan lurretxun? Suspendidos. Os voy a cobrar en vide 15 euros cada libro, 20 euros. Sanción. Ez broma da, zen dira da. Horretan zabaldu egin behar da herri mobilizazioa. Noski, ba, tokatu zitzaigun garaia, ez da proposenena, hemen bertuan ere muro de Berlin batez, garri dizuet zuma gara da. Hori da eszenatokia. Begaren eszenatokia, akusazio popularrak, epaitegietan, hor, egongo dira, zelatum, latinezko egitza, euskeraz, zelatan, egon, zelatan, nago dira, haber, hor zer egiten den edo ez den egiten. Auribus arrectius, belarriak tente, ere egon goara, haber, akusazio popularrak zer esaten diguten, epaitegian ikertzen ari den edo ez den asuntoi buruz. Hori bigarren eszenatoki bat izan gara. Eskrutinio kritiko bat egon gara epaitegian, ze akusazio popularrak, nago dira hor,
adi. Eta hirugarren estenatokia da, ba, alderdi politiko ezberdinek, bi aipatzearen, ba, Podemos eta Bildu, hainbat galdera egin dituzte ez bakarrik Euskal Parlamentuan, baizik eta Europako Parlamentuan, zabortien inguruko datuak eskatuz, informazio batzuk ere jaso dituzte, eta komeni da, ba, hiru estenatoki horiek ondo artikulatuta egotea, portu hobera destitutu, ez dut esango onenera, baina hobera heltzeko asmoz. Hemen, arazoa ez da zaldi bat, da gestio eredu baten arazoa da. Eta horretaz konturatzen bagara eta hiru estenatoki horiek ondo artikulatzen badira, ba, nik uste, ba, predikzio bezala, nire lanparatxoen arabera, ba, portu hobera helduko garela. Baina kontu izan ere, gauza bat dela egia judiziala, beste bat dela egia soziala, eta beste bat dela egia politikoa. Ardura juridikoak, ardura politikoak, eta ardura soziala, morala, etikoa. Eta hor ere, ba, uste dut, ba, ez dela egin behar ere paja mental askorik, zen nahi da. Ni ez naiz, eta uste dut hemen aipatu nuela bere garaian, ez naiz kartzela zigorraren aldekoa. Ze kartzela ez da erremedio bat. Nik lagunak ditut kartzela, kristonak eta biko delituak burutu zituztelako beren momentuan, eta han ez ditut ondo ikusten. Ez dut uste erremedio bat izan dela kartzela, eta inkluso ba, zigortuak izatea ez Euskadiko kartzeletan, bezik eta Espainiako kartzeletara bidaltzea, eta Frantziako kartzeletara bidaltzea, edo deportatuak izatea eta nik hemen prebentzioan sinesten dut gehiago, errepresioan baina. Eta horregatik diot, ba, askotan, ba, iritzi publikoak ere, ba, bere fantasmak ditu buruan, da, askotan botatzen du ala hogera, ala bruja, eta hemen, ba, Jose Ignacio Bagena nik uste ez dela Sorgin bakarra, edo Sorgina ez da ere, hemen eredu bat dagoela ez da baidatu behar, eta horretarako hiru estenatoki horiek ondo mobilizatuta ondo dira, ondo artikulatuta. Eta ba, hori ari naiz, ni proposatzen, ba, hiru estenatoki horiei, eta horretan nago elkarlanean. Eta kritiko izan behar duan ere, ba, kritiko naiz, ezagutzen daute, ez ez un boka, ez ez un boka jarri da hostia, ez da, nena aguantable antisozial, gutxinaka ezagutzen gara eta elkarto beratzen gara. Baina urte bete, hemen egon zinen egon egin, nako asintu asko aurkezte. Piskat kuriosoa, izen batzuk errepika duten diala, ez? Eta gero, zu jarraitzen zaitu nahi, ba, Twitterren eta bat, beste ustelkeria osuntu batzuk batzik ere, izen batzuk errepika duten diala, ez? Ez dia oso ezaguna jende garen gehiengo harentzako, baina piskat azten batzea behira, ba, hor dauden izena dira, beti, ez? Bai, hori horrek dauka aldeko eta kontrako ezaugarriak. Ni Europako Parlamentuaren egon nintzen aurkezten liburu bat, Panamako paperak agertu zirenean, ba, Euskal Herritar, nortzu ziren, Panamako paperetan agertzen ziren Euskal Herritarren buruzko liburu bat egin nuen, eta liburuan ere egin nuen zerrenda bat, ba, nortzu ziren Euskadiko milionarioen zerrenda bat. Eta han, Estatu Batuetako fundazio batek eta Europar mailako sindikatu federazio batek eta Alemaniako eta Luxemburgoko eta Greziako eta hainbat herrialdeko eskertia alderdi batzuk, ba, eskerrak eman zidaten eta esan zidaten, ba, ze sorte daukazu, zure herria oso txikia da eta egin dezakezu Panamako paperen Euskal Herritarren zerrenda bat eta Euskal Herritarren milionarioen zerrenda bat. Ze oso txikia da. Danik esan nien bai. Baina aldean no bezala esan gehi zuet, ere zaitasun handiagoa daukagula, zeren herria hain txiki puta da, zeren infernu handia da, zena da,
denak ezagutzen gara. Zuk, Luxemburgo, Grecia bat izan nio, zuk presidentea zalatzen duzunean, zuk presidentearekin inoiz ez ara topatuko ez metroan, presidentearen semeak ez du zerikusirik zure semearekin, zure semearen bizitza inguru menarekin eta bat, baina hemen, ba, urretxuko alkatea zalatzen badugu, ba, horren gogunean, hori dendaren dendan aukituko gara berarekin. Ez da, hori, inhibidore bat da. Inhibidore bat da. Zaitasun handia da sortzen ditu. Eta Arabako fiskalarekin izan nuen bilera bat, bere momentuan, eta berak ere onartu zidan, hemen ehun abizenetik tiraka, hainbat ustelkeri kasu topatuko dituzula, eta ustelkeri kasu batuetan ehun familia horietatiko asko errepikatzen direla. Orduan hori da ventaja eta desventaja bat. Anedota bat kontatzeko, nik publikatu nuen liburu bat, eta liburuaren atal importante bat zen, Bakioko ustelkeri kasu bategatik. Nik Bakion bizi nintzen momentu horretan, eta lagunak nituen Bakion, batzuk PNV-koak, eta liburuan agertzen ziren, arrazoi ezberdinen gaitik. Eta PNV-ko alkate zena ere salatu nuen, eta salatuta zegoen epaitegietan ustelkeriagatik, eta horren berri eman nuen, eta hainbat informazio eman nituen liburu horretan. Alkatea ustelkeriagatik kondenatu izan zen, PNV-koa, ez nire laguna, nire lagun, beste lagun bat alkate izan dakoa, PNV-koa, baina ez kasu honetan zigortua. Eta gure esku, Bakion egin zen, gure esku, eta, karo, hain azerren neukan, ba, PNV-ko militantziako kideak, eta noski bokazaz bat nahi zen, ez, ba, bilduko batzuk ere, ba, izelden pozik, karo, hemen herri astoratzen ari zara, tensionatzen eta bat, eta Bakio Bai plataforma ere bat zegoen, alderdi politiko bat, eta Bakio Baiden inguruko kritika batzuk ere botan intuen bere garaian, beraz, ba, poblazioaren Euneko hirurogei, hirurogeita hamarrak ez zidaten hitzik egiten. Orduan erabaki nuen boska ematera joatea gure eskura zortzirak hamar gutxiagotan. Arratzateko zortzirak hamar gutxiagotan. Ba, esperantzarekin ez zela inortzu ere egon. Eta kolan bi geunden. Bat neu eta bestea ustelkeriagatik kondenatutako alkatea. Berak ere pentsatu zuen, ba, sortzera kamar gutxiagoetan ez zena nio egango. Eta biok topatu ginenan, boska ematen. Hori, ba, Estatu Batuetan, edo Londresen, edo Valentzian, edo Bartzelanean, edo Madriden, ba, eskoz ere zailo. Ba. Hori gitzatik, baina elkar ezagutzea horrek bidea mozten duen bezala, ere ez dago nolabait kontrol gehiago, bereziki PNV-ek hainbeste urteetan boterea izan da, enpresekiko, nolabaiteko isiltasun bat lortzeko, interes horiek lortzeko, ba, beste herrialde batzutan, askotan, bueno, de Miguel kasun bertan, izan zen enpresari bat, ez? Elketi erakitiro dela manta, kasuntan. Eta bere aita PNV-ko militantea. Osa, galako sorpresak eraman ditugu. Baina ezke hemen herri horretan, hemen herri honetan, potro gutxi dago eta obaria handi ogoaria hondiei ez aiek kasurik egiten. Emakume hori, ogoaria hondietakoa, bakatu bidazu ikorrek zina, salaketa burutu zuen, hamar urte zegoen zen salaketa mantentzen, kristonak eta abiliko erasoak jasan zituzten, administrazio publikotik, administrazio publikoan persona nombrata garatu zuten, bere aita bidali zuten disziplinatzera, batxismoaren imaginari horretan, emakume bat disziplinatu da, enpresario bat ez dute bidaliko bere aita disziplinatzera, baina neska zenez, ondrazkoa zenez, bere aita bidali zuten disziplinatzera, isileraztera. Kriston eta biko mehatxoak ere jaso ditu eta bat, baina hor manten du da. Mobilizazio popularik egon da emakume horren alde? Fer. Va a pasar a la historia como la primera mujer por la que no se hizo ninguna manifestación siendo violentada por una mafia organizada y tampoco la patronal va a ponerle ninguna placa ni ningún nombre de polígono. Esa nahi dut horrekin, ba, bai,
bezerok erizaren muskuloso bat daukaten eurek enpresariekin, eta bar, eta faktore, kontrako faktore asko ditu, gero egurtu da duaz poterea, ez dakizera, baina gu ere izpilura behiratu gara. Noski, nik ez dut exigitzen nire exigentzia maila inori, ze badakiz ez suposatzen duen, nik PNV-ko familia batetik nator. Oso ondo dakit, ze nolako gatazka sortu daiteken eta bak. Baina, kontxo, exigentzia minimo bat ere kritikak egin aurretiaz ere komeni da egitea. Ze, debate tabernarioan, ba bai, de nire lauzian bat aldiz aipatzen dugu, baina ez dugu izan gara kapaz mobilizazio popular bat egitea, herri mobilizazio bat egitea, ez PNV-ren kontra, baizik eta emakume horren alde. Eta ni ikerkuntza hasi nintzenean, 90. hamarkadan, oraindik dinosaurioak ibiltzen ziren munduan, ez nuk sekula esperoko orduan, PNV-ko militante baten alabak, enpresaria berauk, PNV-ko ustelkeria salatuko zukeen, inola ere. Beraz, optimista naiz. Orain, bere garaian, ustelkeria salatzen ari ginen ikerkuntza kazetariok ere, bezerokeria azken nuen aipatzen inoiz. Gauza, normaltzat ematen genuen. Guken bintzat, ustelkeri kasu handien atzetik. Bezerokeria ez ginen arduratzen. Ez da ere ate birakariei buruz. Eta gaur dira bi kontzeptu ez importatuak. Ez. Guk, atxori, ikusi nuen, Arnaldotegi kasta hitza erabiltzen. Eta Podemoseko esango dute, hori gure hiztegia da, ez parkatu. Kasta hitza Italian erabili zen lehen aldiz, demokrata kristauen eta sozialisten arteko ustelkeria azalerazteko. Eta nor gu baino hobe demokratia kristiano eta sozialisten ustelkeria Espainia hitz egiteko beste eta kasta hitza erabiltzeko. Baina horrelako gauzak orain konturatu gara. Inkluso ikertzen ginenak eta salatzen ari ginenak eta ustelkeriaren manifestazioan laukatu ginen momentu horretan, ez ginen hori gauza eta zarduratzen. Optimista nahi, uste dut ba. Itxinaka, ba. Elburu batzuk aldirela ez. Enbere for president. Eta Williams vicepresidente. Te han mandado los blancos muchos años y hasta aquí hemos llegado. Ahora es hora de que mande los marrones y los negros. Nik, bueno, Esteba, etengabe okurrutu zaitea itzaldin zehar, eta ez da, galdera ere da, bueno, Esteba, hartu narketa jazte iruditzen zuen, baina etengabe lotu dut, ez kasua bera, baina egoerak, bai Caja Navarra, korrupzio, bezerokeri, ustelkeri giro horrekin, ez? Nafarroan igual giro politikoa polarizatu goa da, eta errezago egiten zaio aurria de horri, baina hemen hori ez dakit, ni eten gabe etorri zait. Patxita moren antiburu hau egitea irakurri da, eskat, eten gabe egiten similitu dek, ez? Ez dakit zuen ikusten ez, antzerako kasu bezala. Bai, nik uste daukagun percepzioa ere bai Nafarroari buruz hemen, ba, sobredimensionatuta dagoela. Batez ere, ba, gure frustrazioa esperientzatan bihurtzeko. Kontuz, Pako, patzi, zuek patzi, nik beti Pako. Gure Pako Zamora egin ikerkuntza taldean egitakoa. Kontuz laukatu zidan. Laukatu. Eta erabaki zuten laukatu horiek liburu bat idaztea, Nafarroako gobernuaren ustelkeria zentratuta Caja Navarra. Eta liburuak euren esfortzuen esker, ba, plazaz plaza erbizirelako orkesten eta bak, ba, bueno, ba, zabaldu zen liburuaren berri, eta manifestazio bat konbokatu zuten. Beraiek uste zuten manifestazioa ba, apenas endaka batzuk konbo zirela. Berroi mila pertsona joan ziren. Konbokatzen zuten lehenengo manifestazioa zen, kontuz. Eta, betu ziren oso harrituta. Handik eta hilabete batzuetara erregimena jauzi zen eta erregimen berria sortu zen.
Esan erabar honekin, ba, ez dala behar asko gauzak aldatzeko. Ez dala behar asko. Nor pentsako zuken bakion, orain hamar, hamabost urte, bildu alkatetzen egongo zinenik. Ba, bi hauteskunde ikabaz egitu dara, bakion. Ustelkeria, den kontra borrokan ibili ondoren. Durangon, Podemos eta Bildu daude batera, ezta? Baina kriston hausi baten inguru borroka nibili ondoren, Las Torres del tren, Durango. Arri Gorriagan ere Bildu dago. Kristoren ustelkeri kasu bat salatu ondoren. Lemoan, Atutxaren territorioan, Bildu ja bi edo hiru, bada. Zan eta gauzak aldatzen dira. Baina askotan, zelan da hori, urrutiko intxaurrak amalau eta gertura puta lau, ez? Nahi dago, gure frustrazioa optimismoan bihurtzeko behar dugu beste erreferente batzu. Hori aspaldi konturatu nintzen, lasai, ez da ez da pertsona da, eta azalera ez denaren, zan, baina. Horatzen duzu, o sea, lo que diga el subcomandante Marco sobre Euskadi en los años 80 era más importante lo que dijera alguien de aquí. Y luego ya vimos lo que hizo el subcomandante Marco sobre ETA, ¿no? Como que terminó diciendo de ETA. Acabo askotan kanpoan esperantzak eta bar, ¿es? Hemen ezin da termómetro berberarekin Nafarroako gobernuko ustelkeria testatu. Neurria hartu, hemen, oza, han egin zuten termometro bat, hemen ez du goi. Eta hango termometroak ez du balio emengo temperatura hartzeko, hemen egin behar dugu termometro bat. Eta hori da erazua. Beti gaude pizkat, ez diot hori trasladatu didazunik, eh? Ni ari nahiz gehitza. Beti ari gara pizkat, zaiatzen optimismoa bilatzen kanpoko esenpluen. Esenpluekin. Eta hemen badaude esenpluak optimismoako. Ordizin, hor alternantzia dago, Bildu, PNV, eta ni uste dut borroka interesantea dela. Ze azkenean argudioekin irabazi beharreko borroka bada. Eta hor Ordizin ez da fakatatu ustelkeri kasu ahondi den zalaketarik. Beste sinergia batzu sortzen dira. Beraz, ezin da pentsatu Lemoako termometroak ere Ordizirako balio duen. Zergatik, Ordizin kaf behar zen gara dago. Eso es, como el bautismo de todos los días. Bakion ez dago kaf behar zen. No hay coches de gran cilindrada, por caos, de trabajadores en el parking de... el polígono industrial de Bakio. De pobre. Este mentalidad. Zene, ez termometro ezberdina behar du erdi bakoitzak ikusu. Ez dut uste Zumarraga eta Urretxuk ere termometro berbera daukanik. Para nada. Ez dut uste ere, ba, Urretxuko alkateak, PNV-ko alkateak, zer ikusirik daukaneak, a ber, hemen inguruko beste PNV-ko alkate bat, ez dakit. Legazpin, muy bien, muy bien. Katesa, ez? Independiente. Eta incluso las fuerzas locales de oposición, con sus divorcios y sus disidencias y tal y cual, que son distintas en un sitio, bueno, no es lo mismo la disidencia de Azpiti que la disidencia de Lekeitio, no es lo mismo la oficialidad de Durango que la oficialidad de... Ya estoy siendo políticamente incorrectísimo, ¿no? De Ormaestri. En vez de enfocarse a esto. ¡A dos! Bueno. Vale, vamos. Tienes que ver. Eta bidan dira nahi? Hoi, zera, nean todo kokaina hori dago zuen. Nean nahi eta kokaina hori dago zuen. Vale, minizker!